'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on for tonight. I've got nothing on but the radio, and I'm tuned to a station live with midnight. Egunon, arratsaldeon, ongi etorriak gure podcastera. Eguzkia zeruan, ibili munduan. Seguramente aurtezen denerako ja dago euri gris deprimente bat. Gara misa irekitzen duenean leioa eta dagun tifon. Baino gaur, grabatzen garela, dago kristoren eguzkia. Timeline alternatibo hontan eguzkia egiten du, eta ez hori bakarrik, 3. aulki bat dugu azkenik gure ondoan. Norbait dignatu da. Lortu dugu norbait etortzea Iruñera. Grabatzera. Baina oraindik ez da sartuko. Aipatu nahi dut abesti polita den Nazionon bat erreidio. Uste bat daudela aipatzen duzun lehenengoko aldia zure izan. Así que mesedez kontatu gure entzulei, informazio berri honen bila daude. Date mazo bat, Lady Gaga Nazionon bat erreidio. Bai. Entzuten garen sintonia, Osona. 6:08 bederatzi bat. Egon mondo bat pentsatzen altan, sobial diazu MP3-a eukiteko nik panelean. Baina esan Lady Gaga. Que ezin noin aukeratzen dugun abestia. Aukeratuko nuen abestia. Kapitulo oro aukeratzen dugu. Duela 87 tal. Aukeratuko nuen abestia hau bakarrik irratian lan egiten dugula. Aldatu izan dugu. Ez. Noiz bai, musikari bat etorri denean. Gaur musikari bat etorri da, baina ez dugu deus hori aldatu. Ze gaur etorri da single bat aurkeztera, baina singlea bihar ateratzen da. Orduan, ezin genuen abesti berria jarri. Claro, egia. Baina gero berak kontatuko dugu. Guazen aktualitatearekin? Bai! Zer daukago gaur menuan? Ba, eguzkia, aste santua. Aktualidadea! Eguzkia irten da, eta bidali dugu gure reportari bat parkera eguzkia hartzera. Mercedes sardadia luar konexio duzenean. Kaixo, egunon, hemen gaude Iruñako gaztelu enparantzan, ze eguzki ederra egiten duen agorkoa. Ume txikien aurpegian irrifarra ikusteak betezen dit pozez bihotza. Jendea hasi da, ja, larramen dira urbiltzen, zozkiak erosteko. Bada jendea, hau benetan egiten duen. Bai. Ongi etorriak Euskal Herrira. Egin behar da. Oiaman eskualerri goxua. Zein da aktualidadea? Bueno, badugu aktualidade pila bat. Denak dira berri... ez dira denak berri txarrak, baina asko bai. Zerekin hasiko gara, baitut bost. Aukeratu zemaki bat eta ingo dut hori. 3. Santiago Segura. Si lo digo. A tomar por culo. Ez que, benetan aukeratzen utzi didazu edo hartu dezu gutxien gustoko nuen. 3. Bat, 2, 3, 4, 5. Zer egin dago? Miss Santiago Segura, Miss Nada, Miss Ezer, Miss Peluca 2026. Miss Peluca 2026. Gorrotu dut pertsona hau, pero con cada poro de mi cuerpo. Baina erraixa da. Nire gorputzeko zulo guztiek. Poro bakoitzarekin gorrotatzen dut. Bai, eskatik asko itzultzen. Dan azkagarria badakigu, Torrente, Next, tiempos de recesión... Inoiz gustatu izan zaizu Torrente? Ez. Ikusi duan gauza bakarra izan da Belen Estebanen klipa, eta ja. Vale. Dan azkagarria, zerbait egin marko genuke, fizikoki pertsona horren aurka, no broma, jaja, risas. Baina eske, elkarrezketa batean tipo horrek hasi muy... Oso informaturik. Alex Ardui da, nada? Muy ese rollo, ¿no? Esan du, no, baina si Espainian emakume transek ez dute inoiz arazorik izan. Si ez dute inongo arazorik izan... Emakume guztiek orokorrean. Begira Viviana Fernández, hor dago biztirik. En plan, ze arazo dago. En plan, eta orain jarri dute lege bat oso bortitza, eta egan daiteke pertsona bat bizarrarekin esatera emakumea dela, eta usten zaio. Santiago Segura... Muérete. Begira. O sea, es que de verdad, nola esan dezakezu, o sea, que... Gorrotu dut pertsona. Si esan dizut ez aipatzeko? Ja, baina, aipatu nahi nuen, porque urrengo berriarekin lotuko dut, bale? Laugarrena? Bai, ze emakume transek ez dute inongo arazorik izan inoiz dio Santiago Segurak. Bale, joko olimpikoetan derrigortu dute emakume transek emakumeen kategorian parte hartzea. Ez. Derrigortu dute eukakoa, debekatu dute. Zer esan dut? Derrigortu dute. Debekatu dute. Emakume trans guztiak derrigortuta egongo dira olimpiadetara joatera. Hala izan barko zen. Denak ikasi behar dezute disiplina olimpikoren bat eta joan. Baina ez, debekatu dute emakume transek, de hecho emakumeak aipatu dituzte. Eta honek izugarri... No,
desagertu dira mundutik. No, bai, baina hori da patriarkatuaren itzal luzea. Eta honek izugarri afektatzen du emakume trans olimpiarren demografika dela historian zehar 7? Baina, ikusiko dugu. Hementxe daukat datuak. Vale. 2 hamarkadetan, joko olimpikoetan, guztira 6 emakume transek parte hartu dute. Alakatran! 6 emakume. Vale? Vale. Datu gehiago? Bai, hori, 6 emakumek parte hartu dutela, rollo finalera, rollo lehiaketa handira iritsi da bat. Eta hau da, bueno, el riesgo del año. Bai. Hau da, inongo arriskurik handiena. Bai. Hau da arazoa. Hemen mobilizatu behar dugu botere Israel legislatiboa. gertatzen dena, eso me la pela. 6 emakume trans hauek ezin dira bertan egon, ze da kriston arriskua. Juegos Olímpicos, muerete. Begira. Zuere. Daukagu catchphrase bat, gaurko kapituloa. Bai, baina egin marko nuke euskeraz, ez igual. Porque ez zaitez. zaute ulertzen. Egia da, ulertzea. Ez dut Horixe niongo da. arazorik. Ike vengan. Bai. Ze hostia da hau? Hau podcast bat. No, osea, mundu hau. Bai. Baina horregatik berri hauek garatzea ez zait oso ondo ematen ze oso firmeki daukat galduta esperantza munduan. Osea, Israelek parte hartu dezake joko olimpikoetan eta emakume transek. Parte hartzen du Israelek joko Ziur baietz. Bai, Bai. Qué fuerte. Bai, de Eurovisionen ere. Bai. Erran nahi dut. Ja. Osea, Perdona. whatever. Orduan, behin berriekin jarraiturik. Vale, guazen beste berri batekin, aste honetan izan dela oso kaldente. Aldente? Kaldente. Kandente. Horixe ber. Bueno, kaldente ere zegin da berotu da. Claro. Kalideciente. Banabil nik hitz berriak sortzen. Bai, momentu orotan. Noelia. Noelia? Nik da... hau ez dakit zer den. Vale, a ver. Noelia da besti bat tipo horrena, serio, porque historia da como... serio hartzeko modukoa, Vale, serio hartuko. Noelia da tipa bat, emaneska bat, emakume bat. Jasantzuna talde bortxaketa bat, duela urte batzuk. Vale. Orduan, bere buruaz beste egiten saiatu zuen, Bai. botazen leio batetik, ez dakit ze pixutatik, Vale. eta gelditu zen super gaizki. Rollo, oraintxe ez dakit tetraplegika, paraplegika, bueno, ez dakit, oso egoera... Bai, mugikortasun impedimenturen bat dauka. Gaizki. Bai. Eta orduan, emakume honek erabaki zuen eutanasia nahi zuela. Vale. Eta hasi zuen kristoren prozesua eutanasia lortzeko. Vale. Ez zioten eutanasia ematen, bidali, oza, como que, nolazten da, Tribunal batera. bai, orduan, como que, eta azkenean eman diote eutanasia. Osa, eskenino, osaten da, bai, eman diote. Bai, mendu dute. Hori, bai mendu dute bere eutanasia. Vale, pertsona hau, zegoela oso gaizki, vale, etorri da. No. Bere aita puta. Egitera, kristoren debatea eta kristoren movida, Bai. eta guazten galdetzera guztiok, ea hau ongi dagoen edo ez, etorri dira munduko pertsona guztiak komentatzera ea ongi dagoen edo ez dagoen, emakume honek bere erabaki hartzea, whatever, jendea ospitaleko atean, kantuka eta mierda putak egiten, evidentemente katolikoak, whatever, eta katolikoak, ere, baina bueno, kristoren debatea eutanasiaren inguruan eta mundu, oza, eta jende dago txoratuta. Bai daude, eta behimentzen da, pues, nola ditzen da, erakunde hauek existitzea egunero, eta honek deprimidu egiten da. Eta ezin da ies egin berri txarren gandik, zeren eta oso pozik nago gure gaurko eguzkiarekin eta gonbidatuarekin eta como gure muz superaktibo energetikoekin, baina gara mundua hainbeste ahal egintzen da ni tristarazten. Total. Zein da berri ona? Bueno, itxoin, nahi badezu Noeliaren asuntua amaitu, pues bai. Bai, nago nazkatuta. Olako gehien inguruan debate dela hoste de mierda egitea. Eta gehien bat egitea telebistan, porque eske telebista... Itxoin, zauden azkatuta debatearen inguruan? Bai. Hori askoz ere ikuspuntu freskoago bat. Bai, porque, oike, niri tipa honek eutanasia nahi izatea, eske me la pela, eske ongi iruditzen zait, bai. Whatever, go for it. Bai, pertsona individual bat da, ez genuke erabili beharko mugimendu sozial baten bozera maile bezala, edo dilema filosofiko baten eredu bezala. Gainera izan da, emakume bat, gainera ze historia hau dauka, baina nola, baina psikologikoki lagundu bar dugu. Eta bere aita? Mira, chica, vete a la puta mierda, tia, osea... ¿Bere aita? Eta bere aita, más de lo mismo. Total. Que debatea, eta amorru gehien ematen dena, gauza guztikin gertatzen den bezala, da como telebistan,
debate eutanasia, ekarriko dugu Ana Obregón, eta ekarriko dugu, jo que se, Sonsoles Onega, hitz egitera eutanasiaren inguruan. Mira, cariño mío. Ekarriko dugu tia Carmen. Pero cariño mío, baina zer da. Bai. Nazkagarria. Bai. Total. Komunikabideak amaitu behar dira Euskal Herria irratia izan ezik. Hemen bakarrik ikuspegi fresko eta zuzenak eskaintzen diegu gure audientziari. Mesedez daitu 608 bederatzi bat, 208 bederatzi 6 eta utzi zuen euskinak eutanasiaren inguruan. Oie, baina inguruan. utzi benetan, eskin orkiz du idazten WhatsAppera. Gaude devastaturik. Beste egunia, ni dio. egon naiz hitz egiten Mediamarkekin, WhatsApp bidez. Ez dut publizidadea egin nahi, baino behar nuen gauza bat konpontzea eta dakate WhatsApp zerbitzu bat. Ai, no. Eta sentitu naiz superdiber enpresa batekin hitz egiten WhatsApp bidez. Hitz egin flop kulturarekin WhatsApp bidez. Gauza bat esango dizu, Gero jarri pitido bat esan dudanean marka, bale? Ez dut publizidadea egin nahi. Egon gara, irekin hitz egiten. No, baina gauza bat esango dut. Neri ja kristona morra ematen dit, ja pertsonak ez egotea. Orduan. Ah, no, hemen badaude. Orduan. Lehenengo da robot bat eta gero pertsona bat. Ah, bueno, hori bada, pues whatever. Bai, zer robotari esaten diot momentu horretan, nahi dut egin pertsona batekin. Baina gauza bat esango dizuet. Supermerkatuan, denda batean, Bai. ez badin badago langilerik, eta zu kobratu behar baduzu zure burua, kobratu nahi duzuna. Autokaja? Cariño, Autopaja. porque kentzen dute lana, pues kentzen dugu gauza gehiago. Cariño mío? Esan de tontakeri bat bakatu. Nahi nuen esan autokaja eta gero autopago, eta zaut autopaja. Ei, fan autokajetara eta egin zuen autopajak. Eta egin Nik zuen- badakizu, behin baino gehiagotan eta hirutan baino gehiagotan ostu egin dudala produktu bat ez dakidalako genuinoki nola doan autokajak. Beira, ni beste... Batzutan egin dut aposta. Ni beste gunean, altzari denda oso ezagun batean, pasa nuen artikulo bat, jartzen zian, artikulo honen kontra... Zara Larsonen lurralde berdineko altzari denda bat. Hori da, horia eta urdina. Eta artikulo honen kontra bat, ¿cómo artikulo honen encontrado? Poltxara. Pues ya lo he encontrado. Estaziko naiz, ni hemen bilatzen el artikulo? No, guapa. Artikulo encontrado, poltxara jarrai dezagun. Horixe bera. Orduan, jendearen lana kentzen badute, guk ere kenduko ditugu gauzak. Beste gura ere, deitu nuen reklamatzeko eskatu nuen afaria etxera, eta gauza bat falta zitzaidan, eta sentiaten, nahi duzu itzultzea diru guztia, porque makina batek erantzuten dizutani. Horixe bera. Bai, osea, eskiz diaz hemen jartzen blanguilla. Kaixo, soy Jeremiah. Bai. Eta, pues, orduan, soluzioa dauda, pues, aurrera. Bai, kaixo, soy Jeremy, zaretu asistente virtual. Eske? Nahi dut nire dirua. En fin. Ai, ama. Zerbait gehiago aktualidadean? Nik uste, badut gehiago, baina igual goreko dugu rengo atalerako. Ja, Gabitz, gure gonbidatu... Zestela gure gorko gonbidatu sartuko da 5 minutu. Gonbidatuaren denbora baitzen. Perfecto. Zenbat denbora dara magu, Igortxi ez... esan marruen Igortxi. Ja, ikusi zaitut... Igortx. Ya nos tuteamos. Oh my god. A ver, sardadilla, mesedez. Sardadilla kalabazan, la? Bai, sardadilla kalabazan. Gure gaurko gonbidatua. Eider Saez. Xalo, bero, bat. The legend, the moment, the perfect. Kaixo, Maiti? A ver, gauza bat gure ikusentzuleentzat, Eskerrik asko etortzeagatik. Da pixkat Grand Prix, gure zeta. Ya está. Gure ikusentzulek ikusi eta entzun dezakete, baina ez dute usaindu, zein ongi usaintzen duen Eider Saez. Zer erabiltzen duzu? Ai, mi esker, Kolonia Merke bat. No? Perfecto. Nik eroski, Replika Karaban. horietako bat. Bai, nik ere. Valentino replika. Gero esango dezu zen baki, porque eski usaintzen du oso ongi. Mi esker. Zer mozaude bihotza? Ondo. Oso gustoa, esan, oso pozik emenotegatik, me encanta, osea, enez inizion podcast daten, hola, tan makarra esango, da me encanta. Me encanta. Makarrak gara gaur Euskal Herria batean. Entzule sutxua zaren enean, egingo dizugu lehenengo galdera, baino ez dizugu egingo zaila badakizun. Baina ez dakit zer dan. Vale. Baina badaki, entzun du. Bai. Sin más, da como psikologiko... Hau da kiki, eta hau da boba. Eta asoziatu behar duzu zere hau da como zorrotza eta no seke, eta hau da como malgu. Bueno, hori ja interpretazioa da. Hori da, bakoitzak bere interpretazioa. Zuk zer uste dut nik uste dut boba naiztela gehiago. Nik ere uste dut. Bai, ez? Bai, nik uste bai, zertan ikusten zara islatuta gure forma informean. Kontua da, jendeak askotan uste duela dela como kiki dela como zorrotza eta maltzurra, eta boba dela como eta como que ez duztergatik ala izan behar, en plan,
Bai, ni ados nau. Da Ez energia dakit, kontu bai, bat. gehiago transmititu dit, ez dakit. Bai. Eta gero bai, koloreak guk jarri diegu, berez Hori bai. kolore bakoak dira, Bujarri dugu beltza eta arroxa eta uste dut horrek ere laguntzen duela. Sugestiora Claro. laguntzen du. Sugestiora, bai. Bai, bueno, bai, bea, gaur hola zoete gaina. Beti, Bai. egunero. Hain entzule sutsua ez zara, Bueno, igual ikuslea ez zara, igual usainlea ere ez zara. Inoiz entzun duzu flop kultura, así por gusto propio. Nik bai, noski. Ah, perfecta. Si etorri da etxeko lanak egin da, gero tesa dauko ja prestatuta de memoria. Buah. Baina Hori ez amaia. doke prestatu Hori- de memoria, baino... Bai, bai. Momentua, no ateratzen dena, Bai, eta ateratzen pontx. duena, Bai. Ja, gero ez Ni da gaur ateratzen, etorri eh? naiz, a fluir. A fluir. Venga, noiz bait lapurtu duzu supermerkatu. Noiz bait autopago batean Egin duzu autopajaren egin bat. duzun eta poltsara. Esan, saiatzen ez, ebitatzen autopago hiek, esan ez dunagatik. Bai. Baina nik uste noiz baitingo nula, baina, osea ez nahita. Osea, Bai. ala beharrez, esan nahi, Bai, ba, bai, ez da bai, bai, inor, bai. ba, aurrea. Eta badakitu zer den okerrago, batzutan ez dagoela inor, edo batzutan dago pertsona bat, Bai, hori da. amasei kaja Hori da. superbisatzen, Bai. eta dena apurtzen da momentu orotan, zebeti da en plan, no, hain entordiko da profesional bat zu laguntzera, eta da pertsona gaixo berdina, Bai, amasei eske- kaja zaintzen, eta da, No, mila ba, eske batzuetan da- nik sentitzen dut, Eta polizilanak iten Bai, bezala. bai, baina bai, zaute bai, hor, bai, eta bai, alo, que ez da tio, bere lana, osea, hori baina da. bai, bai. eta nik sentitzen dut kajero edo kajera gaixo hori, edo kajere, incluso, nirekin asarretzen dela nik ez dakidalako egiten bere Ja. lana. No, baina kontua da, Zegatik, ez dakit? eske batzutan badago pertsona bat kaja horietarako, baina eske batzutan da kajan dagoena, Ja. egin behar duela como momentu bat. Ba, Bai, bai. Eta autopagoiek dira gainera mierda bat, ze igual erortzen zaizu hile bat en lo del peso, eta ja jartzen du, artikulo no, aquí pesa de más. Eta Bai. ja, itxaron behar duzu, etortzea, Bai. eta karo ez nekien alkola erosteko, etorri behar dela norbait. Ah, bai? eski. Igual Bai, duzu adina duzun, porque igual claro, zare ume txiki bat. autopago denez, Claro. Claro, makinak ezakiztuk ze adina duzun. Mierda bada, Bai, nik mierda bada. uste, bai. bai. Eta inoiz lapurtu duzuela zerbait, bizitzan. Ai, ba, nik uste txikitan goxokik, mitiko herriko goxoki dendan, baina oso gutxi, osea, ni naiz kaja iritsi eta ikusten zaitela, da mankitela zerbait ez nukela Ja, osea, urduri jartzen zara. Bai, ni urduri jartzen Bai, naiz, ez osea, zara lapur on bat. Ez naiz lapurron bat. Bueno. Esan pixka puta da, Osea, Bai. segun nun, bai ez, merkadonan, ba, esango nuke, ba, ba, lapurtuko nuke. Bai. Baina ez dut ez lapurtu. Ez dakit. Urrengo Bai. etxeko lanak dituzu. Etxeko lana ditut. Urrengoan iturtzen zarenean kontatu behar iguzu zenbat gauza lapurtu dituzun, eta orduan, hasiko dugu atala. Bueno, Eider Saez, abeslaria, euskalduna, nongo azara? Lazkautarra. Ai, Lazkao. Oso polita. Lazkao txiki. Hori, da txiste dago eixo. Ez dakit non dagoen Lazkao. Ba, lazkao. Ondon. Ez. Ba, oso Hemendik politia. 45, Uste dut naizela inoiz egon. Oso ondo. Ba, gomidatu da zaudete, oso polikia da, osea, mendibuelta polikia ere, berdea Eta da. non da? Non dago? A ber, Goierri. Goie, Goierri, Ordizti ondon? Ordizti ondon. Ikusten, si eske badakitzu. Claro, horregatik ezagutzen duzu hainbeste Inigo Aramburu, claro, Legend. Lazkautarra da baita ere. Bale, Lazkautarra. Bai, bai, Eta nizkatik uste nuen, Zenbat ikasten dugu? Ordiztiarra zela. Ba, ez dakit. Igual Ordizti lan egiten duelako merkatuan, Hori da, zaukan. claro. Konfunditu desu nahiara musikarekin. Bai, Izan da daiteke, Ordiztiarra da, oso bai, antzekoak eske dira. Ordizti Bai, oso- No, Goierrian oso talentu Bai, kantera bai, izugarri bai, bat dago. bai, Charmaleone. Hori nor da? Ah, mierda. Egon zela gonbiatua gure Emma lehenengo. García, García. Twin Melodietako bat. Ez, Claro. biak. Hija eguzkia dago eta gaur spicy nago, zer modu zaude. Eider, erabili duzu inoiz adimen artifiziala besti bat egiteko? Ez, abesti bat iteko ez, baino probatu genuen aurreko baten, sartza indako abesti bat eta esatea, nola hobetu daiteke. Eta... Esan zizun hobe Eta ezina da, sakabete, perfektua da. perfekta da. Ez, baino, tio, osea, en plan, rollo, Zara Larsonen abesti bat nahi baldin badezu, iten dizu, osea, Ja. nahi irtzai pasada bat, en plan, osea, gaizki Benetan ez nago egiten ados, dizu? ini dizu. Baina ez da como Sunoren abesti honeik kutroiak diela. Oia, osea, notatzen da, Vale. osea, Bai, Como baina, ahotsa osea, hauek. baina ez da inbeste, Ojo, osea, bat bani eta bat jalen abestia Ahotsak. egin zenean, en plan, Bai. egin zela abesti bat osotan. bai. Nola zen bat dialena, la de me zen super explizita, Bai, ez dut kantatu eta zer behar. oso ona bat jali le Bai. encantaba. Bai, Hombre, perfecta. Ai, ze ona. Perfecta. Ez dut sartu nahi buruz, bera, AA debate honen Ez, barruan. guazen hitz egitera zure karrerari buruz, Bai. zure Venga. arrakastari buruz. Bo! Zu, zenbat, osea, zoaz zinen talde batean, Bai. abeslari bezala, Bai. gero erabaki zenuen edo, Bizitza. bizitza. Ze bizitza? Bizitza. Orduan, itxoin, zein da bizitza eta taldearen arteko desberdintasuna?
Oi, osea, galdera sakona, Ez que esan dezu, lehenengo taldea eta gero bizitza orduan zeira bazi zen. Bai, a ber, ni sartu nintzen nogen talden 19 urtekin, eta orain dituzu... Orain ditut 27-28-teko. Okay. Eta, klaro, ni pentsatzeto hain, eta eske 19 urtekin nume puta nintzen, osea... Eta beste gabe, osea, taldeen asko ikasi nun, gauza on asko eraman ditun, txarro batzu baita ere, baina, bueno, hori bizitza. Esan meloi bat da... Esan bakoitzetik bat, mesedez? On bat eta txar bat? Baina, Kristoren melodia da talde batean lan egitea, Bai. Igual zait musika taldea, igual zait... Eta gehiegi da. Eta inkluso batzuetan... Apentsatu bost. Ja. No, claro. Bai, osea, gainera, gainera, zerbait artistikoa denean beti daude, como desadostasunak, artea ikusteko modu ezberdinak, inkluso artea sortzeko eta bizitzeko modu ezberdinak. Ai, daukat galdera bat, ez da partikularki taldearen inguruan, baina hori da taldean lan egitaren inguruan. Okerrez banago zuzinen abeslaria. Bai. Eta, badago talde baten barruan jerarkia haude abeslaria, eta gero gitarrak, eta gero bateriak, eta gero bajoa, eta gero tal. Osea, somatzen da, edo da gauza horizontal bat, oroar. Ez, nik uste jerarkiak daudela, ez da necesariamente abeslarie aquí la que mueve el cotarro. Es que kanpotik ematen dago, bai. Nire irakasle batek esaten zuen, cuando eres un inocente parece que el que conduce el autobús es el que manda en la empresa de autobús. Bai, hori da. Horpegia jartzen dezu. Hori da, zu jartzen dezu horpegie eta zure gorputze eta dana, eta gero igual, hori, osa, ni oso gazte sartu nintzen, edade desberdintasunek baita hor daude, edade hoietan, osa, nik uste, 19 urtekin, 19 edo 31, ez da berdina, osa, notatzen da. Eta hori, nik uste jerarkiak baudela, eta batzutan igual inkluso egon barko lieke, oza, ez esaten ez luekelik existitu behar ez ezten, baino beti ere, oza, base berdin batetik abiauta, ez? Eta bai, talde proiektu bat izan da. Niri ematen jat, ezin eskoa. Ez naiz bat ere talde langile ona. Ez dakit ze oso dakazun aportatzeko, etxo honi? No, bai, lehen nintzen pensatzen, ez duela ezagutzen talde bakar bat ere horizontala dena. Ez dut ezagutzen, eski zaila da, sinezkoa da, baino gero bagaude jerarkiak, edo ez dakit nola esan, baino kudeatzeko modu ezberdinak. No, noski baiez, maruxak die eun, eta ondo doiez. Bai, baina ere badago jerarkia bat. Bai, baina, gauza bat da, orden bat, egotea. Ezin dugu denok hartu erabaki guztiak, izan behar ditugu bakoitzak bere ardurak. Baina orden hau izan behar da, logikoa eta nola esaten da, funtzionala. Baina nire horregatik... Eta naturala, baita, nik uste. Bai, guztizagoz, no. Horregatik niri pertsonalki ez eta imeste gustatzen taldean lan egitea. Bat ere. Azteko Aries naizelako, eta gustatzen zidalako niri... Ahí manejar el cotarro. Bai, ni autista naizelako. Da beste sistema. Niri gustatzen zait nahiko liderra izatea. Lider ona naiz, ez dut uste. Ez zara ez. Baina, gustatzen zait. Bai, hori bai. Bi gauza horiek egia izan daiteke bat. Nahi dut como bakarlari moduan. Ja. Eta zuk ere, dirudienez. Zer, orduan zinen bakarlari bezala. Eta orain hautatu duzu bizitza. Eta baina hautatu dut bizitza. Eta hautatu nik aukeratzea ze jendekin egoten aizen, eta ze jendekin lan iten deten, eta hori dana. Ze bazaudete espektakulo mundun, eta pentsatze baita toko zaizuela un poco de todo ikustea, eta bizitzea. Bai. Orduan ikuste, nire prioridadea guain da, jende jatorra, nire ingurun. Bola, joaz, Clara. No, baina... Zaila da, Zaila da. Uste baino zaila goa da. Bada. Ze, karo, lehen aipatu dugu... adin arrakala adibidez, baino gero ere... Ui, arrakala! Euskal zaindia de noche y de día, ze ona! Baino gero ere badago genero kontua. Claro, genero, arrakala. Claro, que es da berdina, emakume izatea industria hontan taldean, edo jazteran kontzertu bat egitera, edo jazteran elkarrizketa bat egitera, edo gizuna izatea. Ja. Eske da tema bat, eta gero hor sartzen die egok, aparte, eta hori da tema bat, oza, nahi gertatu zaiten hori taldean sartu nintzen 19 urtekin aurretik abeslari bat zeon, oain da ona baita ere, eta karo, ni sartu nintzen, eta ni, nire, ez dakit, humiltasun hortan, o txikitasun hortan, esan, a ber, nola molestatu dezaket, alik eta gutxien hemen. Ja, keda pentsamolde oso okerro bat, familiaren molestatzera. Hori da. Eta, klaro, gero kontuatzen nintzen, igual segun ze gauza esan da edo, molestatu nezakela, eta, klaro, esatu eski, ostia, eski nik hau ez dut ezer esango, inoiz. Eta nik uste dut hori, pixka bat inkonformizatzea dala ona, baina aldi beren, txarra zutzako, porque gehiago sufritzen duzu ez. Bai. Bizitzan da oso zaila, como ekilibrio guztiak dira oso zailak, ez? Baina nire ez ere, gehiemat lanean hasi nintzenean, da como hasieran zen, como, bai, dena perfecto. Nahi dizuela, hogeita zazpi orde gotea melanean, igual du, bai, dena perfecto. Eta batean esaten duzu, como, jolín, igual dizun dut dena honartu. Eta niri gertatu zait, eta nire espineta personala da, como, que batzutan, en plan, oie, barkatu, eske hau ez nago. Eta batean da, como ere, en plan,
como que jendari molestatzen diozu kexatzea, eta da Mordo como, bat, bai. oye tío, pues es que lo he intentado bakarrik gainera de una forma como super asertiva, kexa No, bat hori ezin da egitea. esan. Baina no, zu izan Kristo bizore- gaizki pasatzen Eta da, zu como, gaina, bai, osea, bai. Baina gero bizitzak ere erakusten digu, Bai. como que kexatu bar gara. Eta Bai. jendea aserretzen Bai, bai. bada ere lanean, ni diot lanean gehien bat, pues, nagusiekin, edo Bai. delakoarekin, aserretzea. Eta Bai. kexatu Me la hori da, pela, osea, esan Bai, nahi dut, eski bai. bestela. Kexatu kexatzen, bai, zeren eta La Furiak bai esaten zuen, en plan, zu bezaude nire burua zapaltzen, ezin dizut kendu zapata muxukaz. Exacto, Claro, es que hori da. exacto, zapaldu Ez- bar, ez osea, indet- zapaldu, plan. No, baina bai, violentzia Bai. erabiltzen Violentzia, bada unilateralki, Bai. No. ez Bai. dozu irabazi behar asertibotasuna. Hori da, hori da. No, nire Bai. estrategia, de hecho, nik hau esaten dut, baina konsejos bendo zen, eta nik egiten duena dena aguantatu, eta gero isilean, Claro, gauaren eta gero erdian, esplotatzen duzu. Bai. Eske hori da. ba noa, Eta gero da, como, zergatik ematen dit antxietatea. jeikitzea hauetik. Bai. Zegoen ez hainbeste negarrit, eta Total. nire gau preocupauta. Bai, no, izango da ilargea, izango da el Mercurio retrogrado. Mercurio retroga. Bai. Eta orduan, hasi zinen bakarrik. Hasi nintzen Zer izan zen bakarrik. salto hori, batean como zu bakarrik, en plan, oh my god. Bai, esan kriston bertigoa ematen ziten. Bai. Osea, nik uste dut, baita ere talden oso burbuja baten bestela neola. Zenbat urte eta- botatzen dituen taldea barkatu? 4 urte. Bale. Bai. Eta hasi nintzen bakarrik, eta niretzako izan zen, bueno, alde batetik nauken digeritzeko 4 urte horietako dana, osea, pues hori ona, txarra, erdipurdikoa eta bai. hori dana. Eta hori, bakarka aztek nahi kriston bertigoa ematen ziten. Gaina lantaldea mantendu nun momentu baten, eta hori dana, gero ikusi nun ez dala biablea mantentzea gauzak, osesan nahet, jazta, osea, bide desberdinek hartu ditugu, ez da zer pasatzen, eta hori eman ziten kriston bertigoa, eta sentitu nun lehenengo aldiz, beldur paralizante hori, Ja. osea, nik batzen ez, Bai. kristona, osea, publikatzeakon en plan lehenengo abeste atera behar nula, osea, nire izpa zeonera ondo, eta zean, zuk emate jozu, nik ez dut ematen. Osea, Ja. hemen, sartu dago kajoi baten, Ez que eta faktore jazta. mordo bat daude, bai. Bai, osea, zer nola esango sentitu behar jendek, naiz, ondo badoa, nola hori sentitu da, naiz, gaizki badoa. Gaizki badoa, jendek ze pentsa behar du, beste lehenoko taldeki ze pentsa behar dute, ez dakit, ez da, loider, txika, lasai, osea, Ja. ez da importantea. Baino, osea, nik uste dut, izan dela oso prozesu aberasgarrie, pertsonalki baita ikasteko pila bat, osea, Ja. eta azteko, eta hori, beldurrekin, beldurrekin, osea, Noski eta bai ez. punto. Uste dut, eta hau da pixka bat predatoria, así que ez bodo entzun nahi esan pasapalabra eta jazta. Baina uste dut, proiektu artistikoetan nik duela gutxi jasan izan dut proiektu artistiko batean, zurekin ez beste batean, austura bat. Bai. Eta badie, erlazioen austuren Da, dibortzio oso bat antzekoak. bezala. Edo lagun batekin, Bai. como limitu bat sartzearen, Bai. oso antzekoa, orduan galdetu nahi Bai. dizut, uste dezu, dibortzio hon bat ukizien zenutela? Uste dezu gauza kontenzioso bat izan zela, pasasen nuen lutoa erlazio bitartean eta gero jabukatu zinuen kokoteraino? Nik uste lutoa pasanula parte handi bat erlazio bitarten, esaten dan hori ez. Nik uste gaina asko, emakumek asko egiten dugula hori, eta dala oso tipikoa. Nik osea, mordo bat egiten dut. Ez que, eta... Noizbait gertatzen bada zeo zer, ez zare konturatuko Hori da, azken egunera. hori da. Ah, vale, Ez perfecto. que- Ah, perfecto. No, broma da. Nabil saiatzen desberdin Vale, izaten. vale. Baina nire azkenengo erlazioan izan zen en plan, Bai. no, hau ongi dago, eta hau bai ongi dago, eta 115 zen. Hori da. No, ja ez dago ongi, Ya está. eta ja joan naiz. Hori da, Ja ez hori naiz da. itzuliko inoiz. Hori da, ja ez naiz itzuliko. Bai, nik uste dut egon nintzela azkeneko urte betea edo luto hori pasatzen bestela, eta gero atera nintzenen, ja bai sentitu nun kriston askatasune bestela, baino gero denborakin, bai etor zaizkit, como fantasmas del pasado, esaten dana, edo traumila horiekola gestionatzeko dauzkezuna, bai, porque Bai, claro, bai. lutoa pasatzezu, en plan, zu superatzeko, eta esateko, bale, jazta, hone arte. Bai, baina zuri Baina dago gero landu behar dezu, Bai, osea, dago gero entorno bat. hori da. Hmm. Eta zentzu hortan izan da, bueno, pixkat, osea, ez desango traumatikoa, baino hori, osea, asko ikasien nire burutaz, eta kontura honez, naizela, bastante más fuerte de lo que me pensaba. Ole! Hori ondo dago. Empowerment. Empowerment. Bestera batea konturatzea, igual hobeto ongo zan, baino bai, eta guztiz ados nago hori, osea, proiektu artistiko baten, osea, bideak separatzea edo danalakoa, Bada, osea, Bai, ze implikazio emozional, teorian, Oso handia dago, Claro. porque ez Bai. badago, pues proiektua gaizki doa, hori da. Orduan, bai, gauza asko aldatzen dira. Bai. Ai, ama, bauzen nire galdera sensazionalista. Bakarri zegoen orduan zure bakarkako lanarekin. Bai. Duela zemat urteia, hasi zinen bakarrik? Hasi nintzen 2022 atera nun lehenengo abesti bakarrik. Vale. Hori Eta da. gero ikusi dut bi EP atera dituzula. Hori da, bi hori da. EP disko Pandemiaren dakit. ostean. Bai, pandemia eta gero, 2022 azaron atera nun lehenengoa, osea lehenengo abesti hori, eta 2023 atera nun lehenengo EPea, eta gero disko luztea, ja lehenengoa atera nun
2024 bukaeran. Mhm. Bai. Eta, niretzako izan da autodeskubrimendu fase bat guztiz, osea, atera nintzen taldetik neon, en plan, zein nahi nik orain, en plan, bueno, hasieran ez duen ezer jakin nahi musikataz. No, eta, claro. Bai, porque hor nik uste baita behar dezula aize pixkat hartzea. Bai, eta oxigenatzea, pixkat, garuna, bai. Total. Eta izan da, hori, prozesu bat pixkat autodeskubritzeko eta ikusteko, hau gustatzen zait, hau ez da gustatzen, pertsona bakin lanitea gustatzen zait. Asko ikasiet pertsonak irakurtzen, ikuste, eta hasieratik esaten. Reading. Bai, ez dakit. Eta izan da oso prozesu poliki, eta bain disko berri aterako dugu aurten, eta oso pozik nago, sairtu zait. Ja pixkat nire lekue eta nire jendea topatu betela bezala. Así que, azkenean, ematen dizu askatasun batez, zuk nahi duzuna experimentatzeko, probatzeko, egiteko, ikusteko zer gustatzen zaizun, zer esaizun gustatzen, porque batean dituzu abesti bat eta como, pero qué mierda, eso está. Eta gara batean dituzu beste bat, que igual ez dela principio tu rollo, para gero te vuelve loca. Eta hori da super guai, ez azteko ere, en plan de, eta zure lekua deskubritzeko, en plan, ni non nago oso, zer gustatzen zait. Bai, eta jendekin, jende pilatekin hitzeiteko, ze, claro, lehen talden baita ere, azkenen talde baten partezea, eta nahiz eta ni abeslari izen, esate izuet, yo no era la que cortaba el bacalao, sí, claro. Orduan, claro, jendek hitzeiten dut zurekin eta hola, ez ez doain beste jende ezagutzen, ze zaude alo burbuja horretan bestela, ez? Eta bain, kiston piden ez disfrutatzen jendea ezagutzez, eta bai. Ze gozada. Superrondo. Bai, eta ipatu duzu jendea irakurtzea eta intuizio hau uste dut garatzen dela asko heldutasunarekin, eta lehen kamara kanpo egon gara hitz egiten mundu osoaren gai gogokoena, la Cris los 30. Eta uste dezu orain lan egiten dezun modua ezinezkoa izango zela hasi zinenean 19 urterekin. Eta are gehiago, uste dezu ezinezkoa izango zela zure trajektoria gabe, hau da, eskontza eta dibortzioa gabe. Bai, nik uste dut ezinezkoa izango zela guztiz. Gustoko litzaiake ez izatea ezinezkoa, eta orduan jende gaztea ezagutzen dutenen eta hola esaten dut, zu lehenengo, zure buruin kaso, porque mundu guztia esan bezu, hau inbarko zenuke, beste inbarko zenuke. Baina ez zaituzten zuten. Baina hori da. Ze, haien ostia propioa eman behar dute. Bueno, bai, baina, bueno, bai entzuten dute nire ustez, eta bai uste dut gaur egun hasten diren gazteagoak daudela, como que badute beste kontzientzia bat, bai. Eta badute energia bat, pues nik eske ez ditut asko ezagutzen ere hola pertsonalki, baina Marzeta ikusten dugunean. Bai, denok ginen pentsatzen Marzetan 14 urte dituela. Bai, baina nik ikusten dut como super bere buruaz, que gero izango ditu bere inseguritateak eta dena, baina como bai, hori da, eta badoa por ello eta listo. Ba, dauko alfa belanualdiak daukon como begirada robotikoa, plan jaio nintzen ja telefono batekin eskuan, eta dakit dena nola funtzionatzen duen. Zeren eta gure kasuan bai usteot garela azkenengo belaunaldia zeukola amets hau de la superstar Britney Spears. Tarduan sorkuntzan zuzuaz en plan, no, ni naiz jainkoak aukeratu duena. Eta gero, heldutasunean garatu behar zara eta eman, en plan, hori ez da existitzen. Orain bai gaztetasunean gehiago dela, en plan, no, dena da. En plan, Tate McRae ez mentira. Hori da. Hemendik 6 hilabetera, etorriko da, urrengo Tate McRae, nire Moses Slay, baina da panpin bat. Hori da, bai, guztiz da oso. Eta nik uste, bai, belaunaldi herrik espero dut, hori, argigo eukitzea gauzak, eta hori, da batez ere emakumeek, eta hori, nahi irutzait, bestu behar diela, eta kontuz, porque baita, ez dakit zuen ikertau zaizu, baina mundu artistiko baita da basko, en plan, muchos aliades, ez dakit zer, eta ez du, baina gero, en el momento de la verdad, nun zaude. Dago lektura bat, jendeari asko kostatzen zaiola egitea, eta nik ez dakit zagatik, bueno, nire bebai txikitan imaginatzen dut, baina show businessean sartzen da arreta deitu nahi duen jendea. Bai. Por lo general, orduan gare, klase guztietako grazioso guztiak, toki berdinean juntauta. Eta orduan esatezu, ai ama, jende guztia da burutik jota. Bai. Zer daukagu denok profil hori, eta goiazte, eta noski daude excepzioak, eta dago jendea burutik sanoago, edo burutik ez hain sano dagoena, baina generalean gare profil bat nahi duena bizitza publiko bat, eta bizitza publiko hori lortzeko, izan behar zare pixka bat paiasa. Paiasa bai, baina egia da gero nire ustez, eta nire iritzia da, badaudela tipo asko gehien bat, doazela como super nuz laguntzeko prest, eta super aliades, baina hori dira. Pero oso ezagunak direne baina hori ez da foiatzeko?
Galdetu nahi Ez du zergatik izan behar. Ez du zergatik izan behar. Baina askotan da como, tal, Pika como... paternalismo, ti, Hori, bezala, hori. ai, lasai txiki, Lasai, nik plan, zainduko ta zaitu. lo. Baina gero dira, unos machirulos. Bai. Una cosa, Claro, es que nik hori beti asociatu dut, nik hori asociatu dut beti terrible. ligearekin. Ez du zergatik, batzutan izango da, ligarekin. Bai, baino ez dauk Baino, zertan. ez du Osa, nik uste zertan. baita lo protekzio hori, en plan, lasai, porque bai, mundu hau gogorra da, ez dakizetan nik zainduko zaitu, Hori. orain kaso neri, ez dakizte. Da como, Bai, como que te vende la moto, en plan, mítico Bai. tío que esaten dizu, en plan, no, porque nik ezagutzen dut tipo bat, que te Bai. puede hacer esto más barato, no sé qué. Pues tipo ese rollo, ¿sabes? Bai, Como que, bai. ni egunduko ez zaitut, baina gero, baino gero, toma. gero a la hora de la verdad, Bai, no. Ba, beira. guztiz. Hitz egin dugu pop izarren inguruan, inoiz planteatu duzu egitea Flop zerbait izar bat, no? rollo dance break, eta batean dantza, eta batean dantzariak, eta no seke. Beha, nahi me encantaria, bai, eskit dantzako naiz, un palo. Baina, egin dezatela dantzariak. Bueno, ja, hori, beha, hori bai. Eta zuk egin Hori Dua Lipa. bai. hombre, ikusi, bira, Hilary Duff Hori egon da. zenean, como, Ja. como ezer egiten, en plan, perfecta, eta jazta. Increíble. Makarena egiten. Pues jazta. Bai, egia esan, beha, ez dut planteatu horregatik, porque naiz un palo, eta, osea, dantza ez da nere fuertea. Baino, igual zuek aldia zue tipion bat, eman. Eh. Zuetan zuek egiten ez du, Baina bestela, Bai, modu orokorrago saiatzen gara. batean. Baina bai. Ah, no, nik ez dut egiten dantza, nik egiten dut, lotxa. Baina, galdetu nahi dizut momentu batean, zure bizitzako momentu hontan, zer bilatzen dezu musikan? Oh. Wow. Pero ¿cómo pasamos de una de Ze, la esan nahi dut, batetik bestera? Ze, no? igual O sea, zaude como plano oso emocional batean, eta Bai. guai izaten, ai, tia, hace una canción de dance, Ja, igual, egia da, egia da. Nik uste eta aurreko diskokin, ja, lasai gatu nintzela plano emozional hortan, eta Bai. guaina pixkat, disfrute. Ba, Osea, ok. da, momentu disfrute. Bai, Ok. momentu disfrute, eta baita ere, momento, hablar ni verdad, bestela, ez dakit nola esan. Wow. Gaur gauen ateratzen dan bideoklipek izan hau sorginkeria. Oh my god. Hori da, saldu mota. Eta nik uste gai hauetaz ez nula itzengo, Mhm. guain dara urte batzuk, baina, osea, me apetece hablar de estas cosas, Bai. porque da nire bizitzako parte, ez? Eta, osea, nik uste, ezakit, bada hola, hori ba, energia gehala eta gauza horiek, eta estoy un poco en ese momento de disfrute de hablar de Esoteric. las cosas que, un poco esoteric, A tope. baina beste Oso, guztik ez ongi. di esoteric, beste Bai. batzuk die de, beida, pues a tomar por saco, pues a tomar por saco. Orduan, gaur irtetzen den abestiak nola duka izana? Sorginkeria. Non egongo da eskuragarri? Eta bideoklipe YouTubeen ikusi, oso guapo hau. Zer dutan? Eta zazpitan. Zazpitan. Eta bihar, ja, plataforma guztitan, Spotify, YouTube, Ez galdu Eiderren sorginkeria. Eta espresatuko duzu daukazun guztia barnean. Eta gero albumaren besterik anuntziatu Eta dezakegu? gero, album etorriko da ja urte bukaeran. Vale, Uda vale, eta vale, gero. Bai. Gabonetarako. Eta hori zin da zer esan, ez? Hora zina ez zer esan. Zuk asko zaintzen dutzen gauza bat da estetika. Bai. Zurea, bai zure Bai. diskoak, musika, bideoklipak, eta Bai. bar. Nola lantzen duzu zure estetika? Osea, esan nahi dut. Adibidez, abesti batean erabiltzen duzu, Bai. disko osoak edoka kontzeptu bat, edo... Ne gustatzen zait kontzeptuka lanitea. Iritz zait borobilagoa bestela geratzen dala. Eta adibidez, sorginkeria bai irekitzen do pixka diskoa dan estetika hori, ez? Da... Ez dakit mistikoa edo, baina, bueno, bideoklipen kandela asko daude, neska asko agertzen ja supermonas, jantzita Inigo Aranburuk estilismoa Yes. egin da, Mhm. eta estetika lantzara nahi asko gustatzen zait, egia da ez dela bakarrik lantzen, osea, Inigo kaibiz asko laguntzen dit estetika kontukin, porque, osea, ni arropako naiz un poco desastre, osea... Put a gay in your life. Bai, Jarri mesedez. gay bat zuen bizitzetan. Eta bat baino gehiago bada, hobeto. Hobeto. Andoni klabok ite dizkit argazki. Perfecta también. Osea, esan nahi, Lo que es bai. un gay, Ja, ja. Eta betidanik Lola Floresek esan zuen, los mariquitas que me quieren mucho. Eta Es que- daramat, bueno, esan bat duen daramate popkulturaren zama haien sorbaldan duela Es que, asko. bai, guztiz. Panpinekin jolastearen evoluzio logikoa da tipa bat hartzea eta Baina- bere bideoklipa orkestatzea. Bai. Tal cual. Edo bestela, ama Virginia bat hartzea eta Ama Virginia da janztea, panpin porque bat, hori egiten bai, dute, bai, osea. bai. Newsflash, Bai, Ama guztiz. Virginia gure panpina da. Por cierto, paréntesis txiki bat, Esan. horrein jarritu guztiak egingo eritzekten. Baina, epetugu ama Virginia, eta ikusi nuen, ez dakit nongo aste santuko prozesio batean, como que... Bitartean prestatu igo Euria. zona denbora doiaz. Euria egiten zuen, eta jartzen zioten ama Virginiari como txubaskerito Bai, bat. bai egiten dute. Wow. Baina nola joango da ama Virginiak edirudi dagoela portaventuran. Bai. Txubaskero Pontxito batekin. Ematen dau Sinosuke Uria zegoenean, bere pescanovaren Wow. asuntuarekin. Zenbat denbora esan du? 38. Ah, vale. Ongi goaz. Jolasteko denbora Eh, pixka bat daukagu. Badugu dure oraindik. Ederki. Orduan Bai. estetika, sorginkeria, izango da dena oso hola
mistika, Ez. sorgina... Sartu dituzu trikitixak eta txalapartak Ez. eta basa jauna. Ez. Oso ongi, txalo bero! Me cago en... Amaitu da! Ja, Ez, osea, sorginkeria nik Pitoa ez doa. etortik bizitzen, Vale. ez. Osea, nik ez dut folkloretik bizitzen, osea, iruditzen folklore oso importantea da, Bada, ez dit hainbeste bada. resonatzen Baino. niri, ez dakit. neri ere ez. Osea, Eta gehiago gero da- Aguaren mordo. No, baino, ya está. No, Eskerrik asko, no, eskerrik egia, asko. esan nahi dut. Mila esker. Eta mila esker, Folklorearen lehioak irekitzea. eta jarraitu egiten, porque gozatuko dugu, Bai. orain Bai, bai. benka. Niri falta zait, ja, pues hori zerbait berria. Oh. Pues beste genero batzuk entzun, no? Baina Osea, berdina gertatzen da, momentu baten Chanelen ostean mundu osoak salatu zuen dance Ah, break ez bai, bat, bai. Rosalíaren ostean mundu osoak kruzifijoak eta Bai. peineta jartzen, Bai. eta Baina- peio reparatzen ostean mundu Ja. guztia Bai. egiten hori. baina kontua da dirudiela euskal musika dela bakarrik, baldin badago Folklorea, txalaparta, bai. folklorea, eta dago, Ta ez da euskal hori. musikan badaude beste genero, Hau, euskal musika ere bada, baina... baina euskal musikan badaude bai. beste genero asko, Bai. eta adibidez, pues, zure musika... Bai, ez nina pixka bat gehiago en el tarot eta hola, eski Ok, me encanta. guau, Me encanta. me encanta. Bideoklipen hartu zuten parte hori. Arcanos mayores. Arcanos mayores y menores, bai. De hecho, bideoklipen me sacan las cartas. Oh my god. Onena. Eta- Baina amainauta daz. Ez, dara, baina hauta. Osea, bideoklipen hartzeo parte Maitane Miruakoa. Ah, vale. Eta bea da, como la que me saca las cartas. Ok. Eta momentu atera zizkiten, eta ez da zara, wow. Eta ondo, Bai. a ver, egia La da- muerte, el tonto No. y el 6 de bastos. No. Zeintzuk ziren. Zien, el Bueno, sol... ikusiko ditute Bai, bideoklipean. ikusi- Egia da. El sol Hori da, eta beste Eguzkia, hor usten dugu, gaur bezala, eguzkia, Eguzkia, pues... zeinen importantea den eguzkia gure bizitzan ez galdu bideoklipa. Nire uste gertu zidan behin, joan nintzen tarotisa batera, bideoa grabatzera, bi batzuekerako, etzen, como que ni joan nintzen. Bai. Esto, que por cierto, es que ez dugu lortzen etortzea, porque Iruña da, arazoa. Nahi dugu etortzea, Nahi dugu etortzea bai. tarotisa bat, baino... Edo bestela etorri daiteke Ze baita Miruako. orzo bete, Lortuko- osea, bai, ni estáis... Vale. Ni lortuko dugu, ni naiz, etorriko da. esoterik turista. Osa, A ber, nik ni ez dut ere, sinisten, baina jolastu nahi dut behin, eta Ni jazta. esaten badit zerbait nahi dudana entzun, sinisten dut. Ja. Baina hori da Esaten badit magia. ezetz, osea, egia da tarotak ez dizura inoiz esaten como zerbait txarra. Claro. Beti da como austarketarako zerbait, Baita eta ideiaren bat, interpretatu daiteke, hori da. hori egia da. Eta nire zitzen, como que eman zizkidan kartak, esan zidan, nahastu kartak, no seke, eta no sé Bai. cuantos. Zoi badik zuen nagoela izarrekin obsesionatuta, rollo, nire diskoa ditzen da izar, badokat izar bat, nire Bai. izarrekin obsesionatuta, me encantan izarrak. Bai. Basi nintzen horrela nahasten, eta atera zen karta bat, txu, Izarra. izarra. Es que ves? Ke? Les ha Baina encantado. gelitu nintzen tiesona. De hecho, ginen argazki bat tatuatzeko. Baina eske atera izango balitz erregina, bebaitu biren kantao. Baina atera zen, izango bai, balitz argi, no, argia, no, zilargia. bai, baina zein beste daren, ni izarrekin, Edo eguzkia izar bat. bale, baina ni izarrekin, Bai. obsessed. Ja. Vale, Osea, vale, se vale. justu da como oso konkretua izarra. Ni naiz eszeptika, baina ez naiz joango tarotista baten gana puntita ateratzera etortzen badaba, jolastuko dugu, eta jazta, baina nik bai Ai. uste dut dela Baina zuk entretenimendu ezin bai duzu badela. blokeo bat edukidan el. Ireki Osea, behar nik zara. irekita jumar No, dut. hori da. joango naiz irekita, Bai. baina gero urtetzerakoan itxiko naiz. Oye, eta ez zen etorriko ona... Mikel, Mikelek esan zizun duela 4 urte, zure benetako maitasuna 5 urte Egia da, zenuela. ba, laster ja. Orduan, zuk eta biok dugu como urtetxo on bat aurretik, Pues eta datorren gero urtean ja, etortzea. entontzea, que me diga, Ba, ekzun que orden, venga. Que venga. ba, ekzun orden, Mikel Lizarralde, Lizarralde. Vengan. mediuma. Bera ez da... Ah, bai. Bai, zein dan. ba, behin egon zen erbi batzueken, eta nire Bai. nintzen, eta... Mikel hasi zen- Lizarralde ditzen da, fact-checking Igor, hemen, Igor erratzen ari da. Begilatu mediumaren izena, mesedez, Mikel ez dakitzen bat. Mikel Lizarralde, Mikel Liza... Bera, nire nintzen medium baten, baina beste lur. Ah, Ez dakit ez ezagutzen ezagutzen. ez duen. Nei horrek bai ematen ditia beste ez da, porque iritza direktzula portal bat, que... Ja. Errespetu gehiago, Bai, no? nahi En plan, errespetu ja. ematen ditia, lo de espiritukin hitze da, horrek ematen dit gehiago, Ai. osea, beldur gehiago ematen dit. Vale. Baina, en plan, plano terrenalen, lo energia eta horiana, hoi oso ondo. Ja, beste gauza bat da, bai. bai. Sorginkeria biba, Nik txikitan Ja, ez. nahi nuen jakin dena. Ez Nor? dakit. Lizarralde, hori da. Lizarralde, Bai, Mikel eskerrik Lizarralde. asko, bai, hori da. Bai, alortzen dugun etortzea Mikel Lizarralde. Ba, etortzea. Mikel Era- Lizarralde, aldik eta azteko queer pertsona bat konsideratuko zinateke, eta bigarrengoz, etorriko zinateke. A ber, excepzio egin daiteke, porque oso interesgarria esaten du. A ber, Ni joan LGBTI, nintzen- JKLM, de medium. Nigan nintzenean, hasi zen, como... Eska, berak ikusten ditu, como energiak eta como Bai. pertsonak zu zaintzen eta bar. Eta Bai. ikusi zituen, pertsona, ikusi zuen nire aitona, Bai. ikusi zuen nire amatxiren aizpa bat, zela Bai. nire tia abuela, ni banoekara como errazio super Bai. estua berarekin, eta bazeo, ikusi zuen berak ere, que persona honek ez nago ezagutzen den nada, osea, ez du Ja. zagutzen nere bizitza, eta ez du Bai. inorekin hitz egin, porque nik ez ditu inori kontatu. Eta esan zidan,
bazegoela aur txiki bat, ez zera familiakoa, hiltzena oso gazte kotxistripu batean. Eta gertatu zen? Eta nik ez nuen, ideia putarik ere, eta nien plan, Ze hostia. apatin hau. Hau telebistan, klaro, eta nire amak ikusi zuen. Eta deitu ninduen, eta esan zian, zu ez zara oroitzen, baino nire herrian helbeten, txikitan, neukan lagun bat, hiltzena kotxistripu batean. Es que ves, Eta te lo juro que yo me quedé chichipollo, osea, nola? Nire amari oso famatuki esan zion, hor dago zure aita, eta zure aita dabil esaten, hor dago Izeda Mikaela, eta ez dago etorri gura selotxa dauko, eta Izeda Mikaela zen nire ama oso gaizkizatu zuen emakume oso zahar eta oso garratz bat, y eso de que vas a ver el hombre. Orduan, nire esceptizismotik esan behar dut, bere lana oso ondo egiten duela. Osea, bai, esan nahi dut, eski hau ez da, ez diot tarotari baloreak endu nahi, ez da gutxegorik ere, baina tarota bai dela como irekiagoa, interpretaziora, como pixka bat ere, ez daude karta onak eta karta txarrak, da pixka bat beti como, bai igual pas aldaketa bat behar duzu, edo hau ez no tires por aquí, gutxo gara bera, baina hemen, da como, nola dakizu, como gauzain konkretuak. Porque ez zuen ikusi nire aitaren partetik, normal, porque ez dut ezagutzen nik ere tipo hori. ¿Sabes? Osa, nire ustez dago jendea daukena zerbait, osea, eta hori, gero hori, osea, nahi pixka tematit, errespetue baita ere gauza bie, porque eta hemen agertu behar zaiten ez dakit zein, eta gero ez dan junbar. Osea, esan nahi... Ja. Baino bai, nahi oso barno gozaiekin. Bira, sorginkeria hauek eta askoz gehiago gure urrengo kapituluan Mikel Lizarralderekin. Urrengoan ez, baino ea lortzen dugu. Baino etorkizunean agian etorriko da. Eta orain... Txoin, bukatu baino urrengo galdera. Zerbe gehiago saldu nahi duzu, zerbe gehiago kontatu nahi diguzu, zerbe gehiago... Oso guzteo nahi zera. Dena perfecto, zoazte bere musika ikustera, entzutera, kontzertuetara. Ere garantzitsua dela, erosi un mertxun zerbait ere, que nos viene perfecto. Kamisetak aterako ditugu segurona, así que bialko ez du. Yes! Hori izan oso Mikel Lizarralde, ez? Nire dut kamiseta, bialeko guzugu guk. Flop Kulturako gorra, que por cierto, salgai daude, norbetek nahi du Flop Kulturako gorra, oso fashion, eskatu. Munduko moderna guztiek. Eskatu eta 2 edo 3 hilabetetan egongo da zure. Lasai egon, gure dropshipping enpresa bidez. Lehenengo triviala edo lehenengo tesa? Zuk aukeratu? Testa edo triviala? Venga, triviala. Venga, ziko gara jolasten orduan. Badakizu, dira 6 galdera, euskal kulturaren ingurukoak, del año lapurkariro, inork ez dakizki. Inork ez dakizki. Denak asmatzen baituzu sari bat dago. Euskal Udoik egin zuen. Eta, nola ditzen zen emakume zoragarri hau, Itxarobordak. Itxarobordak. Bi horiek asmatzen zituzten guztiak. Aukeratu bat, mesedez. Venga, hauxe. Aukeratu zure karta. Ez begiratu zure karta! Ja, behiratu imar. Eta guazen galderekin. Zer urtetan itxizuten Lemoizko zentral nuklearra? 1979an, 1982an, 1989an. 89. Ez, 82. Zeizen zuen EAJ alderdiko emakumeen erakundeak. Emakumea abertzale batza, emakumea abertzaleak. Bigarrena. Zein da egun Ipar Euskal Herrian euskara hutsean irakur daitekeen egunkari bakarra? Hau bakibula laino la polka, Baztuz gaur egunean. Egun hartan. A. Sud-West. Sud-West. B. Euskaldunon egunkaria edo D. Herria. Herria. Ez, Euskaldunon egunkaria. Ez que errez egia zirudi. Ja, ez que zirudien gezurra, en plan. Zein barazkirekin lotuko zenuke eskola saioa huts egitea, bale. Piperrakin, kuiarekin edo babarekin. Piperrakin. Piperrakekin. Epa. Sinosuke bezala. Zein literatura genero landu zuen Toribio Altzaga Donostiarrak? Grande Toribio. Antzerkia, poesia edo novela? Poesia. Antzerkia. Zein izendu Gasteizko pilotalekuak? Ogeta, Arkaute, Mendizorrotz. Mendizorrotz? Ez, Ogeta, nola ez dakizu? Galera! Mendizorrotz, beste zerraia, futbolekoa. Nik ez dakit bat edo futbolekoa. Igorrek badakizki guztiak. Claro. Ez dugu kontatu, paréntesis txikot ere, behin egon ginela Eider eta Biok. Furgolean! Wow! Elkarrekin. Abesten. Reale Arena. En la Cracolandia. Bai, es que fue fuertísimo. Eider, ni, Janus Lester, Guazteneko batzuk, Mochila 21, fantasia, bai, ez divertigarria. Euskeran egunegatik, bai, egia esan kiston pila bestu genuen. Eta pasa, bueno,
etzen deus entzuten, un circo, egiten como Un playback, en circo. plan, Tal cual. ez genekien letra. Azteko, ba. ba. Un circo, baina ez ongi pasa genuen. Oso ondo pasa genuen, Bai, gero egia esan, bai. lunch, no sé qué, gusteko duguna. Kemetiko lun. Gora futbola olako gauzatako. Bai. Pues izan zen momentazo, bat, ez que, de hecho, gogoan daukat, jatekin dira, gubiok elkarrekin, ja, Bai. como, En plan, bertara sartzen, en guazen. plan, ¿qué? ¿Qué estamos haciendo aquí? Bai. Baina oso divertigarria, oso bai. izan zen, bai, Furgol. bai, egia. Jendeak Bai. gustoko Gero- du. Geltu ginen ratotxo bat, ni joan nintzen, porque ya hasi nintzen futbol ikusten, dije, bueno, Txau. Ja, ondo pasa dugu, zergatik Nahikoa. zikindu, no, como memoria polita, hau, no? Ser así de eco-friendly. Hori naiz nahi. Ai, amatxo maiz. Bale, bukatzeko guazen flop kulturako testarekin gehiago ezagutu nahi dugu zure bizitza, zure referenteak eta Venga. zure gustuak, eta hortarako galdera azkar batzuk ditugu. Venga, ba. Eta hortarako musika urrengoa Let's da. fucking go! Erreferente bat. Miley Cyrus. Yes! Bai. Ez Yes. zuei, Bai. la verdad. Yes. Pop kulturako momentu bat. Miley Cyrusen BMI-etako zirko hori. Bai. Ai, egia da. Super zirka. Zirko desente egin ditu Miley Bai, Cyrus, bastante eh? ditu Bai. egia esan. Porque, Erretzen bai. harrapatu zuten, Bai, eta bai. Disneyen zegoen. Atera zenean travestiekin egitera beste super itxuski, ba? Gogoran duzu? Bai, super itxusia zela ez neukan gogoan. Bueno, esken niri Miley Cyrus and Her Dead Pets gustatzen zitzaidan, baina Baina ez del guztzean, todo. Pixkat guztzean zitzaizun arraro. Bai. existitzea. Bai. Baina ez zuk kontsumitzeko. Bai. En plan, Ba, está gero bien que zitzela lo como hagas, está singela, divertida. baina beste bestiak zen como demasiado raras. Zein tío. zan, yeah, smoke pot, yeah, love peace. Hori guztetan zitzaidan asko, Ba, niri. I don't give a fuck. Bai. Pelikula Beraz bat. zegoen, zu bezala autodeskubrimendu Bai, nik uste bai, Eta Eta hori laizzer dago. entzungai Eh. Eider and Her Dead Pets. Bapaten eider rapada, en plan. Yeah, smoke pot. Hala. Pelikula bat. Pelikula bat, una batalla tras otra, da azkena ikusiten da, eta Venga. pelikulon. Ai, Una batalla Clean tras Sheet. otra. Bai. Ok. Pelikulon. Disko bat. Leonardo DiCapriorekin. Bai. Disko bat, esango dut Lordenen melodrama. Ok. Diskazo. Ona, eta Virgin Diskazo. Az. Eta Virgin baita. Baina gutxiago. Baina gutxiago. Ai, melodrama gehiago. Lourdes. Dau bideo bat super graziosua Lorderena. Eta dau Mexikon eta da, abestia apurtu baino lehenago. Bai. Isiltzen da, Ah, eta bai. gradatik norbaitek esaten du, Vamos, Lourdes! Ikusi dauket festival baten. Daneko perfecta, eh? Bada. Lorde. Bai. Telesail bat. Ne gusten dezki Teresa Garinek, en plan... Txinosuke. Niretzat bat emotu bai. 6 kapitulo baino gehiago, ja da como... Bai, ez dakit esaten bat, baina en plan... lehenengoa. Ez dakit, Sexo Nueva York, etortzea Ai, baino, ah. ez dakit. Bai. A ver, es que... Arine, en plan... Kulturdun emakume Top, bat. estamos Bai. hablando. Gorrotatzen duzun norbait. A ber, ez dut Balio jende asko genekona gorrotatzen. Osea, ez da gustatzen gorrotatzea. Irutzai gorrotoa, zure gorputzen daola eta txarra lazutzako baita. Hori oso Orduan, polita da, oain erantzun jendea- gara. Jendea bizitzeko nahi paken uzaiten bitarten. Vale. Osea, en plan, pertsona bat esan barrauke? Bai, Izan daiteke edo, nor mundutik. kontzeptu bat. Venga, Donald Trump. Da errexen hau ondo guztiak esaten duena. Esketia. Que hospitalean dago. Me alegro. Me alegro. A ber, gutxi raute. Norekin ingo zenuke kolaborazio bat. Kolaborazio bat. En plan, edozein mundutik. Bai. Donald Trump. Ego ditugu bi, bat Euskal Herri mailan eta bestea edozein mundutik. Vale. Euskal Herri mailan esango Mirua. Vale. Me encanta. Bai. Eta edozeinekin alko banu. Ai, ba, ez dakit. Igual Lordekin. Wow. Bai. Izango zen Me temazo. encantaría. Izango zen Bai. temazo. Norekin... Noiz dut egin barko zenuke kontzertu batean eman... Eskaino Qué nada. intensa. Norekin... Ez zenuke ingo kolaboraziorik. Norekin ez nuke ningo. Ai, ba, hola... Ez dakit, orokorren oso... Oso matxirula balima da edo oso, en plan, vibras de... Hombre... Adibidez tipo hau. pereza. Gizon guztiak. Adibidez tipo hau. nola Ez, izan esan da? behar dizuet, hasi naizela lanen estuvo en el grupo estudio este. baten eta hola, Mhm. eta ez izkit vibra osonak eman tipokola, eta utziet. Oso ongi. A tope. Osea, Ez que egin esan behar da. nahi- Bai, bai. Bai, osea, guain kapazan naiz horiteko, igual Oso lehen ongi. jarraituko nuke bukau arte eta hola, baina ez... Oso ongi. Bai, eta como... Vibra raras ez. Ez. Furia. Gainera da como, bueno, vale, baino ona da, Bai, baino eta egiten du lana. baino ez. No. Ez. Nik adibidez, ja, eta niz nabilez musikan ez deuse, baino, como lanean da, como, nire ditut emakumeak, queer Bai. pertsona, como, hizkuntza bera hitz egitea, Bai. ulertzea, energia, Bai. bestela, Bai, no. guztiz.
Norekin ingo zenuke borroka la velada del año. Ikusi duzu TikTok bat, atera da, eske jende asko bialit. La velada del año euskaldun ez dakitze Eider versus Nogen. Ez mesez, osea... Baina denak batera. Ez da bidezkoa. Claro, osea, hori da. Kiston grazia intziten, baina ez. Osea, nik uste la veladako ez nuke la balioko. Osea, nire kontra jungo zan, bukatuko nun suturri gabe. Baina ezakit, Aitana. Aitana, adibidez. con el flequillito. Hori da. Edo izan daiteke batean... Miruako, no ditzen da? Malentxo estena? Malentxo, Maitane. Zareteko mantzeko de altura, de... Maitane tan y dándonos de hostias, no lo veo. Tarota aquí, no de repente, te saco la emperatriz. Desde la paz. Vale, eta bukatzeko. Zer reality show irabaztiko zenuke? Soskantak. No, hori ez da reality showa! Hori ez da reality showa. Terce supervivientes, ni de coña, o sea, ni gauza jaten toala, ni de palo. Aguantatuko zenuke? Konkis esta, es que ez nuen aguantauko, o sea, ni etxa jugo nintzen, lehenengo egunen, en plan... No me gusta el coco. Sí, eso es. Ez da, Gran Hermano, hola... Gran Hermano igual, porque da chileotea, o sea, da estrategia eta hola, baina, bueno, estar en lasai. Vale. O sea... Eta bestere mat rollo Masterchef. El rey de las tartas, hori da. Hola, postres, edo lako zerbait. Forjado a fuego. Bea, postres igual, iraziko nuke, porque postrekita gustatzen zait. O sea, ez de hacer postres, bai, Top Chef adibidez. Ez de comer postres. Da de postrak egitea. Postrak egitea ondo, Masterchef ez, porque fatal sukaldea. Eta bizan da Flow Kulturako testa! Ongi etorriak ez galdu sorginkeria. Plazer bat izan da sorgitea. Ja, ez bukatu dugu, ez? Bai, bukatu hoi dugu testaren ondoren, bai. Perfecto, beti luzatzen gara. Mila esker kariño etortzeagatik. Mila esker. Gozatu gaur zure musika berria ateratzea, mundu guztiak entzutea, eta ikusiko gara beste askotan, kariño. Bai, ez dut aipatu, baina izan zen jantzi onenak eraman zuena gaztea sarietara. La mejor vestida. No, sentitzen dut. Travestia kenduta, la mejor vestida Eider Saet, pero gainera diferentziarekin, Ale, pues. Mucho handi bat. Agur, kariño. Agur. Time on my hands, wait till I get my hands on you.